argitzen ari denian, isten dira betazalak, ta izandako ametsura ezote zan erreala. Bizi ginen beiratu poliki baino presaka, gauak ilundu baino lehen, zeinek ez du nahi itzartu. Dena grisa, dena lur, dena bizitza, dena mina, dena poza, dena ur, dena desditxa. Bizi ginen beiratu begiak lurrean zurrun, gauak ilundu baino lehen, zeinek nahi du desagertu. Dena amets bat izan dela, inork ez daki, ta esnatzen ari garela beste batera. Gaurkoan, Peru galbete dugu gure artean. Lehenik eta behin eskerrik asko elkarrezketa onartzeagatik eta hemen gurekin egoteagatik. Hasteko, ez dakit, Peru, nola gogoratzen dituzu zure lehen hurbilketak musikari? Ez ditute ondo gogoratzen egia esan, iruditzen zaite betianik ibili naizela kantuan eta txikitan zeinek ez du kantatu, ez? Edo marraztu edo dantzatu. Orduan, uste dut betianik erakarri nauen zerbait izala, bai ditut txikitako horitzapenak familian kantatzen edo gogoratzen naiz lehenengo ahotsak egitea baino bigarren ahots agudoak egitea gogoko nuela gehiago. Eta horrela, orduan, pixkanaka zerbait oso naturala bezala. Zeren nire familian kantatzen zen, eta aita gitarra jotzen du, eta orduan, gero egia da, pixkanaka guztien juten zerala, eta eskolan geroz eta tarte gutxiago ematen musikari, geroz eta gehiago beste gauza batzuei, ja serio jartzen zera, ze ikasi, zertara dedikatu horrelako galderekin, eta orduan nik utzi nuen kantatzeaz urte luzez, igual 24 urte eduki arte edo, eta bakarrik kantatzen nuen kotxean, ni joanean bakarrik. Eta, hortik aurrera zirintzen berriz bidei bat eginda gero, pixkanaka hotxa ateratzen. Zure gaztetasun horretan, momenturen batean, erabaki behar izan zenuen, ez? Hau egin nahi dut. Ez dakit hori ere nola etorri zen. Bai, orain atzera begiratuta kontuatzen naiz, hor egon dela beti, ez dela jakin batzutan ikusten, ez? Zeintzan benetan
nahi nuena, ez? Ba, motibatzen ninduena, baina gaztetan ere pues, kolora juten hasi nintzen, eskolako musika ordua, aste osoan gaukagun ordu bakar hori, ba, oso oroitzapen ona dauzkat. Bakarrik ez dela gizartean uste dut ez dela hain serio hartzen, ez, eta bigarren mailako zerbait bezala, ez. Orduan, bai, nik uste dut biaje hortatik bueltatu nintzanean, horako momentu bat nahiko galduta, ez, sentitzen zeana. Bizitzan baude momentu bat baino gehiago, ez, baino justu, ba, igual ikasketa batzuk bukatzean, edo, ez, duda dauzkazunean, ez, zer egin zure bizitzarekin, pues hor, agertu zen berriz, ez, erakartzen ninduena, eta orduan bidai hortatik bueltatu nintzenean, konturatu nintzen, ba, etxean bertan, banituela instrumentuak, igual inoiz ikusi gabeak, eta hor ukelele bat, aitak zeukana, baino, inoiz ez nuena ez da ikusi ere egin, ez. Eta gero pista batzuk izan dituen bidaian zehar, bueno, orduan esan nuen, ba, igual bada garaia, instrumentu bat jotzen saiatzeko, ez dakizu ere, ez kapaza izango zean ere, ni txikitan gitarra hartu nuen, eta oso ondia zen niretzako. Orduan utzi nuen, eta jazta, ez. Eta gero berriz, ba, kantatzea ikusiet pixkanaka da ere interesa handiena, eta horri laguntzeko, ba, instrumentu da baino gehiago hartu izan ditut. Bidaia hori atera da, lehenengo galderan, bai bigarren galderan, ez, atera da bidai hori, ez dakit bidai horrek buruan klik bat egin zizun, ez dakit hor zure bizitzari, ba, ez dakit, izan zen momentu bat errantzunela, bueno, onaino izan da Peru bat, hemendik aurrera bertze batekin hasiko naiz. Bueno, hain garbi ez, baina egia da bidai batek, batez ere bakarrik egiten duzun bidai batek, bidai luz, bueno, izan zian 6 hilabete, ba, azkenian, bueno, erabaki asko hartu behar dituzu egunerokotasunean, zaude beste realitate batean, ez, ordu arte ikusi etzen nuena, eta orduan nahita ez, jende asko ezagutzen duzu baita, eta horrek aldarazten zaitu, igual eguneroko batean, baino azkarrago, ez. Orduan, bai, nik uste izan zala inflexio puntu bat, ez. Eta gero, ez dakizu inoiz, ez, noiz arte izan denteken, ez, zerbait zure bizitzan importantea, baino hau bezala egon daitezke beste puntu batzuk, ez, eta momentu honetan, bai sentitzen dut, pixkat arreta jarri nahian, ez, hortik dauden seinale batzuei, ez, nolabait bideratzen zaituztena, eta saiatzen hori zukartzen, ez, iniziatiba hori joateko nahi dezun tokira. 2016an kaleratutako Peru diska hori, ez dakit, ze izan zen zuretzat? Ba, oso gauza ederra izan zen hori egitea. Osea, grabatu nuen gurasoen bajeran, Usurbilen, ez neukan ideiarik, apenas nola grabatu gauzak. Goatzen naiz eskuzko grabadora batekin grabatu nuela, ahotsa eta instrumentu aldi berean, gero gauza gehiago sartu nituen. Grabatzen nuen gauez, karretera ondoan zegoelako eta ez entzuteko kotxerik. Eta orduan ez neukan ideirik zertzan musikaren industria adibidez, ez, edolako gauza. Ni derrepente neukan gogo handi bat, ez, musika egiteko, eta hori grabatzeko ere bai, erakusteko era hortara. Eta hori izan zen, hortik abiatu nintzen, gero lagunei pasanien, pentsatu nuen, bueno, jarriko dut Bandcampen esteka, eta hor nahi duenak entzungo du, eta hori, bai, oso, bai, zakit, como asko ikasten, hor grabatzen duzu zerbait, entzuten duzu, berriz grabatzen duzu, beste leku batean, edo, bueno, hor probak egiten, da proba akats hortan, ez? Bilatu arte gustora geratzeko grabaketa edo bera. Ikaskuntza bat ere izan behar izan zuen, ez? Imaginatzen dut, ez, 2016ko Peru horrek pile bat ikasi izan entzuela ibilbide horretaz. Bai, bueno, nik ikasi nuen irudia aurren handoainen, gero argazki zuzendaritza Bilbon, zine eskola batean, eta pixkanak hasi nintzen bide horrekin
eta gero, pixkana, bueno, hortan lanean, uste nuen pixkat hortara dedikatuko nintzela, eta gero, bueno, beste musikaren aldea deskubritu nuen, eta hortik jo nuen baita ere, ez. Orduan, bueno, konturatzen naiz, badagoela ikasketa bat ere bai, nik konturatu naiz bain, batez ere interesagatik ikasten degula, ez. Orduan, eskolan ikasten dezuna, gauza asko igual zaizkizu balio, baina... Nintzen ikasketei buruz hizketan baizik eta 2006an diska hori grabatzerako prozesu horretan, imaginatzen dut Peru horrek pila bat ikasi behar izan zuela, edo ez ikasi behar izana, baizik eta pila bat ikasi zuela, ez, prozesu horretan, ez? Gerora ere, erabili izango duzun ikasketa bat. Bai, nik adibidez, asko miresten dut igual jendea, sartzen dena ere estudio batean lehen da bizikoz, ez? Baina nik kontuatzen nintzen, lehenengo zerbait grabatzeko, aurrena ikasi behar nuela nola kolokatu nik, nola kantatu nik, mikrofono baten aurrean, ez dela berdina jende aurrean kantatzea bezala, ez? Orduan, usteet lehenengo diska hori grabatzeko joango banintz estudio batera, adibidez, ez nuela ondo pasako, ez nintzela agian gustora geratuko emaitzarekin, eta nahiago nuela prioridade eman nire kantua eta ni gustora geratu izana, eta ez igual soinu kalidade oso on bat lortzea, ez? Orduan, noski, ikasten goaz beti, bai. Bigarren lan bat ere atera zenuen 2008an, Nortzarazu. Lanean identitate eta norberaren barne bidea ageri direla errango nuke. Ez dakit zer kontatu nahi zenuen diska horretan adibidez. Bueno, nik kantuak egiteko era da nahiko intuitiboa, ni joa kantuak egiten, eta alako batean, esaten, bada garaia, igual kantu hauekin zerbait egin dezaket. Goatzen naiz diskortarako, euskala 30 kantu egin da, eta hortik gero hautatu gintuela batzuk. Eta disko hori izan zen konfinamenduan, Nortzarazuko diskoa, 3. lana, eta horre behar nuen zerbait atera, eta pixkat nolabait jaketzegoen besterik saiatu komunikatzen beste era batera, ez bakarrik telefonoz deitzen, ez? Eta orduan behar hortatik atera nuen, eta baita ere etxean grabatu eta etxean ekoitzia edo. Konfinamendu arranduzu, ez dakit ikarai horretan gorputzak zerbait sortzea eskatzen zizun, edo bertze artista honitz batzuei bezala, ez sortzeo behar hori ateratzen zitzaizun, ez dakit hor ere izan zenuen denbora, ez dakit, ez, erranduzun bigarren diska hau sortzeko, edo ez dakit. Bai, horre... Nik konsideratzet nahiko aktibo, nire egunekotasunean behar deala, ez, sortzen egotea, denek uste dut, ez, baina nik justu musikaren alorrean, batzutan nahiko nuke igual gehiago entzun ere bai, ez, irutzait, bata gabez dagoela besterik, ez. Eta hor konfinamenduan, jakantuak indan euskan, gehienak grabatuak nituen maketa moduan, pixkat lagunei iritzia eskatzeko grabatu nuen saio batean hor. Orduan, hori eukitaia, erabaki nuen, egia da konfinamenduan bertan ez nukala igual, ez nuela euki kristonpila sortzeko gogoa edo, ez, baina bai egindan euskan kanta hauei forma bat eman eta ateratzeko, eta horre entretenimendu bat bilatzea zan batzutan, ez, gehiengo entzatere bai balio ziguna, ez, eta ber. Ez zinen hor gelditu eta 2022an bertze bat kaleratu zenuen, Beiratu. Baina bertan ere, ez dakit, irudi gehiago sartzen hasi zinela errango nuke. Ez dakit prozesu hori ere, ez, irudia sartze hori ere nola
ez dakit nondik atera zen, ez? Gaur egun errango nizuke irudi gehiago erabiltzen dela, ez? Uste duelakoz bizikaren era honetan oraintzen bertan soinuak irudi bat behar duela bai edo bai. Baina ez, 2022 horretan igual etzen horren ohikoa. Ez dakit. Bai, niretzako nahiko lotuak egon dira beti, ez? Nik karo irudia argazkizunaritza ikasi nuen, eta bai, oso kantuak batzuetan ere irudietatik abiatu izan zaizkit, edo idazteko era ere bai, poesia visual batetik, edo ikusten ditudan gauzetatik. Orduan, bai, niretzako Norzarazu diskoarekin ere bai, diska liburu bat atean nuen, eta ja diska atera eta gero, pixkat nik egindako marrazkiekin eta hola osatu nituen kantak. Gero behiratu diskoan hartu nituen argazki zahar batzuk, eta egin nituen gero bideoklip desente ere bai. Baina beti niretzako izan da jarraitzeko sortzen eta jolasten, ez? Ezingo nuke hartu promozio huts bezala bideoklip bat egitea, ez? Bestela norbait esango nioke, ez? Edo enkargatuko nuke, edo ez dakit, baina niretzako izan da gehiago bai, hortan jolastea, edo derrepente ikustea neukala nire bizitzako material pilo bat grabatuak erabili gabe eta nahi izatea nolabait horri beste bizitza bat eman. Errango zenuke diska bakoitza zure bizitzako fase baten isla dela? Izan daiteke, fase gehiago eduki ditut noski, baina egia da disko bat ateratzen dezunean, nolabait ere, niretzako oso zaila da bereiztea egiten dudana eta naizena momentu hortan, ez? Nire bizitza pertsonala edo musikalki ateratzen dudana, ez? Orduan, batera doaz eta bai zerbait ateratzen dudanean, naiz eta beti egon musikarekin eta kantuarekin bueltaka, bai zerbait ateratzean egon marraiz momentu batean, ez igual fase aldaketa batean, igual ja eman da aldaketa hori, baina behintzat motibatua, ez? Hortarako eta benetan sinistuz igual eman nahi dudan hori merezi duela, ez? Edo gutxi batzuei bada ere, iristea, beste norbaiti iristea importantea dela. Ez nuke ateako disko bat tokatzen zaidalako, ez? Ja pasadirako 2 urte aurrekotik. Ez dakit, lehenago errandu duzu, ez? Audiovisuala, edo errealizazioa, ez dakit zehazki ze ikasi zenuen, irudiarekin zerikusia zuen zerbait. Ez dakit gaur egun, irudi horrekin ere harremanek duzun, ez dakit, zinemarekin zerikusia duzun, gehien bat ikusten dudalako zor pelikula baten, aro berriari pelikulari buruz. Ez dakit, gaur egun horretan zentratua zabiltzan, imaginatzen dut, eta lehenago justo kamera atzetik zerbait errandi dazunez, pentsatu dut gaur egun pelikula hoiei edo soinua jartzen ibiltzen zarela batzutan. Bai, denetik. Niretzako arte disiplina guztia dira superinteresanteak eta jendearekin lan egitea ere bai. Orduan, etortza dizkidan aukerak edo bilatzen ditut ere bai, eta saiatzen naiz pixkatorna azten. Egia da orain zentratua nagoela gehiago nire musikan, gero ez da gehiago ahotsean ere bai, eta hor beste alor experimental batzuetan, baina gero oso interesantea da niretzako olako proiektuak, ez, eta parte hartzea pelikuletan, bai egin izan duet dantza pare bat ikuskizunentzako zuzeneko musika eta hor egon ezenan, gero antzerkirako ere beste bat, Maider Lasa lagun kantari batekin. Gero pelikulak eta laburmetraiak ere ibili naiz, izan leku batean edo bestean, baina beti hor, pixkate hortik ere pila bat ikasten da, ez, eta gero balio dizu esperientzia horrek ere zurerako,
eta alrebez, ez. Aukeratu behar baldin bazenuke, geratuko zinen zuretzat sortzen dituzun kanta horiekin? Edo bertzeentzako sortzen dituzun kanta horiekin? Zein da galdera, berriz? Aukeratzekotan, ez dakit, geratuko zinen zuretzako sortzen dituzun kanta horiekin, edo bertze proiektu batentzako sortutako kanta batekin. Ez, imaginatzut, zuretzako sortzen duzunean, bertze modu batean sortzen duzula, ez, esperimentazio horretatik hori ere aipatu duzu. Imaginatzen dut, bertze batentzako sortzen badin duzu, ezin duzula igual akaso esperimentazio guzti hori sartu. Dia bi gauza oso ezberdinak eta biak biak ematen diate pilo bat. Zeren egia da, sormena eta beti esaten da, askatasun hori sortzeko eta batzuetan handi geratu daiteke ere bai, ez? Mugarik gabeko zerbait, igual batzuetan interesantea da, baina beste batzuetan behar dezu nolabait fokoa nunbait jarri, ez? Eta dienean proiektu amankomunak edo beste pelikula baterako edo beste norbaitekin edo derrepente ja hor eskatzen ari bazaizute zerbait zerbait konkretuagoa edo estilo konkretu bat edo kantu honen eta honen antza daukan zerbait agian edo derrepente zure burua ere bai nolabait ikusten duzu zure kaxa bakarrik iritsiko ez zien lekuetan eta hori ere bai como besarkatzen, ez? Hasieran bai uste nuen egiten nuen azala oso pertsonala eta oso bakarra nerea, baina azkenean egiten dezuna ere bai dator kanpoko zure influentzia eta gustoetatik, ez? Orduan, bai, bi gauzak ezingo nuke aukeratu. Bide honetatik pixko jarraituz, honetaz igual pixkat eritzen dugu, ez? Zure diskoko azalak eta bideoklipak zuk ere sortzen dituzula. Ez dakit, ze garrantzia du horrek azkenean, ez? Ez diuz nik audiovisualari begira edo, ez diozu ez da momentu batean ere igual uzten zure buruari zure lanak kanpotik ikusten. Ez dakit horrek ere ze garrantzi duen hori zuretzat, ez? Dena zuk sortzea. Bai, orain arte behintzat izan ez dukan beti saiatu naiz ez dakit saiatu naiz, baina kontua da musikak zaila dela, ez? Jaten ematea, orduan derrepente ez naiz ikusten, derrepente orain arte behintzat, ez? Norbaiti lan bat enkargatu, bideoklip bat egiteko eta horrela batez ere ez dudalako ikusten igual beharrezkoa, nahiz eta gaur egun ematen duen baietz. Eta orduan egin dudanetan izan da, benetan nik nahi nulako egin. Aurrerantzean ikusiko dez, egia da, kantu bat entzutea, askotan entzutea ere bai, komunikatzen duela, eta ja grabaketa eta produkzioan entzun badezu, ja gero bideoklip bat egin badezu, ez dakit, oin arte gustora egin dut, baina ikusiko nuke eta ere bai orain pixkanaka egin ere irikitzen eta beste, igual ez dakit truke bat egin dezaket eta norbaiti eskatu bideoklip bat egiteko zergatik ez. Bai ez, nik justu orantxe bertan egon duna lan bat editatzen eta niri ja edizioan gertatu zait negur bilak kantuarekin pasatu dela asteak eta asteak nire buruan bakarrik kantuarekin eta bakarrik editatzen nengoen irudia. Ez dut pentsatu nahi ere zuregan zure buruak zenbat lan egin behar duen horretan. Bai. Urak ere garrantzia duela errango nuke zure kantetan, ez? Bai, pixkate nahi gabe etortza izkit hitzak eta metaforak eta, urarena, proiektu ezberdinak, baina batetik deskurritu nunean gurasoen bajeran diapositiba pilo bat, nire txikitako oroitzapen asko diena, nire aitagateatakoak gehienak, hor uholde bat egon zan, eta diapositiba horiek daude erdi matxuratuak, orduan derrepente dira kriston artelanak ez, segurak egin du bere lana hor,
Orduan, hortzik, eta hortaz inspiratuta eskainatu nituen, 2000 baino gehiago zian, eta hortzik egin nuen uraren oldea izena duen zuzeneko bat. Loop makina batekin, ahotsarekin, eta zuzeneko proiekzioekin. Eta gero hortik, hori izan zen, batera iritsita segituan, eta oraindik ere deitzen diatenean, jarraitzen dut egiten proiektu hau, zuzenean. Eta gero, azkenean, kontuatu nintzen uraren poetika guzti hortaz ez, eta nola, erreka ikustea besterik ez dago ez, nola mugitzen den, eta gu ere zenbat, ze portzentaietan geran ura ez. Orduan, balio izan zian kontatzeko gauzak nirera eta hoi. Biluztu ginen aratan edonok baleki zenbat bero eta gero zenbat bero gutxi zenbat bero eta gero zenbat bero gutxi. Arropa kendu azala erantzi berriz biluzterako galtzerdiak utzi. Zerk inspiratzen du Peru kanta bat sortzeko orduan? Ez dakit esaten ze batzutan ez naiz ari zerbaitean pentsatzen ateratzen da, eta orduan pentsatu nahi dut diela gauza asko, eguneroko detaile txiki pilo bat islatu daitezkela kanta batean, eta batzuetan agian nagoenean emozio askorekin edo zerbait gertatu zaidanean jartzen naiz kantu bat egiten horrela, igual ez dit ateratzen, baina agian horrek aurrerago pixkate gehiago gorputzean sartu danean edo lasaitu danean, agian horrek ere ematen dit zer idatzi ez. Orduan, aldi bakoitzean izan da ezberdin eta ez nuke jakingo esaten. Bada sentsazio hori ez, naiz eta zu sortu nolabait datorrela beste nonbaitetik eta lortzen dezula hartzen. Sorkuntzari terapia bezala erabiltzen duzula errango zenuke? Bai, noski, sorkuntza baino, sorkuntza hasierako sorkuntza hori bai, eta gero orain grabatzeko ohitura bat daukazu, de repente dauzkazu 10.000 audio artxibo kantu bihurtu gabe, ez, baino ez du zergatik denak izan behar kantu bat ere bai, eta niretzat bai, kantatzea dudari gabe izan da gauza asko, baino terapia ere bai. Eta zein instrumento aukeratuko zenuke? Instrumentu ezberdinekin ibili izan naiz, eta
niretzako, bueno, ahotsa da garrantzitsuna, orduan edo hortan jartzen dut atentzio gehien, eta oraindik ere hori da gehien emozionatzen nauena, ez? Ze da gorputzaren parte, nahiz eta batzutan dirudien ezetz, eta hortik nolabait ere niretzako errexena da hortik transmititzea zerbait beste instrumentu batekin baino. Imaginatzen dut horren bertzeko garrantzia ematen baldin badiozu ahotsari, sortzerako orduan ahotsetik hasten zara edo melodiatik? Bai, askotan, bai, ahotsetik hasi naiz, batzutan egia da laguntzen duela, zerbait edukintzen, baina naiz eta instrumentu batekin hasi, pues nire kantuten usteet melodia dela pixkak idatzen duna. Orduan, egon da denetik eta egon dira kantu batzuk kapela sortu direnak eta gero igual instrumentazioa sortu direna, edo ez. Sortzerako prozesuan bakarkako lan egiten duzu? Edo nozbait eskatu duzu norbaiti laguntza sortzeko prozesu horretan, ez dakit, ahotsa edo melodia kantu batean ez zitzaizulakoz, ez dakit, ondo, etzen nuela, aditzerako orduan etzen nuela, ez zitzaizula ongi sonatzen. Baina arte ez, baina bai irikita nagoela orain gehiago esperimentatzera. Egia hasi nintzenean, zela zerbait oso intimoa niretzako kantatzea. Lehenengo kontzertutan ezin nion agarrari eutxi ere oso barruraka ari nintzen. Eta gero pixkanaka ikusiet ere bide ezberdina daudela eta kantu ezberdinak eta kontzertu batek ere izan ditzazkela momentu ezberdinak. Ez. Orduan, derrepente orain jendearekin sortu deanean ere bai, oso gauza berezia da, ze horrez dago bakarrik zurekin, eta agian aurrerago publiko batekin jadago komunikazio bat beste maila batean, ez, musikariekin edo. Eta orduan, orain arte ez dut asko egin, baina, bai. Ez dakit, justo, ari nintzen ametsura Anarirekin kantatzen duzu ez. Ez dakit kanta hori ere idatzi zenuenean edo, hasieratik pentsatu zenuen norbetik kantatu nahi zenula, edo batean etorri zitzaizun aukera bat izan zen? Egia esan, nigo batzen naiz, Anariri bidali niola maketa oso aia, eta zain Anariri nahi dezun, oendikan letra batzu bukatu gabe eta dena, eta goganekan berarekin zerbait egiteko, eta aitzaki hona irutu zitzaidan, eta berak esan zian nik aukeratzeko eta kantatuko zula, eta horrela sortu zen, kantua nik egin da neukan, baina gero gustatzen zait lan egin edan beste musikari batzuekin bezala ere, ematea askatasun bat, hau horrela dago, baina zuk eraman zure terrenora, ez, eta horrelako ahots batekin, bai, oso pozik. Ez dakit hizkuntzari garrantzia ematen diozun. Ez dakit euskaraz kantatze hori autu bat den, edo naturalki ateratzen zaizun zerbait da sortzerako orduan. Bi gauzak, sortzea da zerbait naturala, eta gero kantu bihurtzerako orduan zerbait autu asko egin barrituzu. Orduan egon dira kantuak igual beste hizkuntza batean edo beste hizkuntz fonetika batean atea zaizkidanak eta gero euskara eraman ditudanak. Eta bai, niretzako importantea da euskaraz jarraitzea, ez dakit hor sentitzen naiz hizkuntza bakoitzak ematizu zerbait eta bada zerbait oso personala, ez, eta txikitatik hartzen dezun zerbait, eta hala ere iruditzen zait, izan daitekela baita ere, beste rekurso bat, ez, hizkuntza bera, eta hizkuntza bakoitzaren fonetika. Orduan ez nago, irekita nago baita beste, eta egin dut gauza beste hizkuntza batzuetan, baina uste dut
bueno, eta gero ere bai gustatzen zaidalako konfort lekutik edo ateratzea, orduan de repente bueno, beste gauza batzuk, beste hizkuntza batean ibili naizenean ere bai bilatu diot ez interesa. Baina bai, asko bietatik esan nuke. Ateratzen zait eta gero ere bai askotan bilatu izan dut. Uste duzu euskaraz sortzea oztopo bat dela? Ez musika sortzerako orduan euskaraz sortze horrek oztopo bat dela hemendik kanpo, Euskal Herritik kanpo ateratzerako orduan? Justu hortako ez nuke esango. Egia da, oztopo bat zertarako, segun zindan zure helmuga hori ez, eta ni nahiko nuke hemendik kanpo agian kantatu, baino ez dut egiten hortarako ez. Orduan, iruditzen zait, ez duela zertan eta baude adibideak beste hizkuntza batean, ez? Imaginatu Sigurros bat superfamatuak eta irlandesez eta hizkuntza asmatuetan beraien islandesez, barkatu, ez da irlandesa, islandiakoa dira eta orduan konturatzen naiz, kanpoan jotzea edo ez faktore asko diela eta ni pertsonalki ez nago hoietara begira eta gero egia da musikaz bizitzearen kontua beste bat dela, ez? Eta hor beste burko batzu daudela baita ere. Orduan, oraingoz ondo nagola. Eta nola ikusten duzu gaur egungo euskal musika eszena? Ni beti bili naiz, ez dakit esango nuken periferian, baina, beste, nire inguruko musikariak ezagutzen eta entzuten, ez? Gertukoa entzuten, eta orduan nik ikusten dut variedade asko, jende asko gauzak egiten, eta oso gauza interesanteak, eta beti niretzako oso motibantea da aurkitzea ondoan jendea egiten gauza ezberdinak. Euskal Herri mailan ere bai, gauza ezberdinak. Gero, iruditzen zait batzutan, eta igual ez da Euskal Herriko gauza bakarrik, dagoela pixkat polarizatua, ez? Eta daudela gauza bat, ez como makrofestival batzuk, eta gauza batzuk oso handiak, eta gero jende pilo bat egiten beste maila batean edo, ez? Nik egia esan nahiko nuke, eta nire burua hori ikustea kostatzen zait, zeren ez da erresa, baina nahiko nuke musikaz bizi nahi duen horbait, eta euskaraz egiten duen musikatik, bizi alizatean nolabait aurkitzea eta bizitzea ez egiten zerbait saltzeko, baizik eta egiten berari atentzen zaiona. Netzako hortik urruti gaude oraindik, baina hori da nahiko nuken orduan nik bai ikuste osasuntxua alde batetik gauza asko daudelako, baina gero beste batetik ez daukala musikariak oinarri bat variedade kultural bat, variedade musikal bat euskaraz egoteko, eta hor hori beste gauza batzu daude ez, eta nola egin hori ez, eta igual iparraldean badukate gehiago intermitentziaren kontu hori, baina, como aurkitzea erak edo diru laguntzak, ze askotan ere bai badago diru bat igual instituziotik datorrena, baina nola banatu hori, eta askotan da igual, konvokatoriak, nik ere arte munduan ibili izan naiz, orduan, ez da horreixa, baina, iruditzen zaite oso negatiboa nintzen, edo izan naiz askotan, eta ere bai, nolabait, zure segun nondik begiratzen dezun, aldezula igual iritsi, zure era aurkitzera, ez, dagoen guztian, nolabait, ordan hor. Uste duzu gure gizartean oraindik laguntzak falta direla sortzerako orduan? Edo sortzeko, ez? Aipatu duzu Frantziako itinerante,
Hemen artistas y toreros izaten jarraitzen dute, ez, artistek. Ez dakit uste duzun hemen horrelako, osea, falta zaigula oraindikan, ez dakit laguntza hori. Bai, osea, eta ja, uste konfinamenduaz geroztik, bai, artistaren estatutua eta pixkat mugitzen badoala zerbait ematen du, ez? Oraindik ere, mantxo bada ere, hemen Euskal Herrian lan artean lan handia egiten du hor. Baino, bai, uste gizartea bezala ere bai, nolabait, eman behar diogula merezi duen importantzia, ez? Niretzako oso beharrezkoa da. Musika artea, ez dakit, baino ezinbestekoa esango nuke nire bizitzan dela. Orduan nola sostengatu hori, ez? Ez dakit, bueltatuko naiz berriz zuregan, utziko dugu bertze guzti hori, ez? Azkenean hau nitzetan horretan sartzen gara eta ez duzu inoiz bukatzen, ez duelako zuztot bukararik. Ez dakit, zure ibilbidean orain arte egindako pausuak begiratuta, ez dakit zein izan den zuretzako unerik bereziena? Esango nuke ez daukadala une bat, baina une asko oso ederrak. Eta batez ere izaten da zuzenekoetan ze hor derrepente zentzua hartzen du dena, ez? Eta gaur egun oso horreagoaz, ez? Oraindik ere bakoitza bere logelan, bere ordenagailuarekin, pantaiaz pantaia, eta derrepente jendearekin konpartitzean magia gertatzen da, ez? Eta horrek ematen dit benetan, hontan jarraitzeko gogoa. Eta ez ditut kontzertu asko normalean, baina ditudanetan irutzei dela nolabait ere ospakizun handi bat, eta erabat bestera batera konektatzeko, ez bakarrik pote bat hartzen, ez. Zakit, galdera zuretzako zaila dela. Zure ibilbide guztia ikusita ez. Normalean eskatzen diet, beraien, ez musikariei, beraien ibilbideko kantu bakar bat aukeratzea. Ez dakit, uste dut zaila dela ez, eta ez bakarrik zuretzat, denei egiten zaie galdera zai bat ez. Bai. Ez dakit, aukeratzeko aukera izango zenon. Aukeraketa da hemen esateko kantu bat, besterik ez da ez da nire bizitzako kantua, ez denak dira, baino baten bat esateagatik, agian lehenengotarikoa izan zalako, izango dut agian distantzia kanta, espaldikoa da, eta ez jotzen, baina, bai, eginda dauzkadan kantatik, zeren gero bidean gaitu dian kanta asko niretzako garrantzia handia izan dute baita. Eta kontzertu bat? Kontzertu bat? Uste esango dela ere bai lehenengoa, nahiz eta bakoitza izan den beste hasiera bat, ez? Baina lehenengoa izan zen bizi ginen etxean, Usurbilen etxe okupatu batean, eta horren genuen festatxo bat, eta geunden familian, egon gelan, eta lagun bate jo zuen, eta gero nik kantu batzu jo nituen, eta esango nuke hori izan zela lehenengotarikoa izan zalako horrela, eta hor bizi zenuen nuelako, zer dan hori ez, horrela konpartitzea kantua oso gauza intimoa dela oraindik ere eta garai hortan oraindik gehiago. Usurbiletik uharterako bide horretan zure sormen aldatu zen? Edo sortzeko modua, edo... Bizi izan naiz leku ezberdinetan. Usurbildik, ere bai kanpoan, Eskozian egon nintzen urte eta erdi, eta gero urretxun bizitzen geunden, lagun batzuekin urte eta erdi eman nuen hor.
eta hortik honea etorri nintzen. Orduan, bai egia da, askotan lekuak eragina daukala asko nire musikan, edo eta dudan urrengo diskoan zerikusia izan duela, ere bai, orain galdetzen nahi, zergatik hainbeste aldaketa ez, zertaz ezin ebilen baita, eta nola egin leku bakar batean jarraitzeko gauzak bilaketa hortan ez. Orduan, bai izango nuke, leku batek asko aldatzen duela, eta lekuaz aparte ere bai, hasierak nolabait hor daudela, ez, bukaerak eta gero. Orduan, horri ere utzi behar zaiola eta hortik atera indarra, ez. Gaur egunera etorrita, zertan dabile Peru? Bueno, orain nahiko momentu inflexio puntuan nago, badira igual 3 urte edo atean nula azken diska, bai 2022an, ez? 4 urte oraindik ez, baina ez, ingoitu 4 urte, ematen du ez badala, bueno, garai guzti honetan ibili naiz kantuekin bueltaka, eta bizitzen baita proiektu asko egin ditute jende ezberdinarekin, gehiago beraien sorkuntzetan eta horrela, eta orain nabil nerean berriz enfokatzen. Ezingo nuke beti, edo kostatzen zait egoten beti nerearekin, zeren batzutan ere iruditzen zait responsabilidadea handia, eta kriston pila miresten dut jendea da bilena beti horrekin, zeren, derrepente datozen seguridadeak, eta honek ere ez du jaten ematen, eta bestea, eta hola gauza asko, ez? Baina berriz motivatu naiz asko nabil, proiektu ezberdinekin nabil beti ere neriak, gero ez dakit atako dien bat, bestea edo dena batera. Baina, nire kantuaz aparte, bertsio diskoa prestatzen nabil baita, eta gero kontzertuak, atatzen jutu zaizkidan kontzertuak prestatzen, eta horre kontzerturo gauza berriak sartzen, eta pixka da postu egiten ere bai zuzeneko eta pixkat garrantzia hori kentzen grabaketari eta saiatzen zuzenean ematen grabake ez bain dagoen bezala gauza eta derrepente grabatzen zu zerbait dela konpartitzeko erabat, nahiz eta oraindik ere niretzat oso hotza izan, zeren jartzen duzu interneten kanta bat eta bai jendeak entzuten du, baino eta orain adibidez Spotifyren mobidarekin, hortik musika kendu berri daukadala, genozidioa edo musika industrian sartuta dagoelako, musika industrian ez, arma industrian. Eta, lehenagotik ere, hori baino lehenagotik ere, pixkanaka nora goazen musika konsumitzeko edo erarekin. Horrekin oso kritikoa naiz eta orduan, uste dut gerozta gehiago postu egiten dela zuzenekoak ondo prestatu eta zuzenean gauza bereziak ematean. Eta igual dira, ez da izango igual formatu handi batean, baina bai, hortan. Zer gustatuko litzaizuke entzuleak zure lanatik jasotzea? Ni nahiko nuke nolabait ere balio izatea entzuleari niri bezala zen, ni ere entzule naiz. Eta usteet, nik musikaren bitartez bizidea edo eman ditzakean eraldaketa edo nolabait ere beste kontzientzia bat edo beste bakoitzak berean, baina nolabait balio izatea zure aurkitzen joateko, eta zure ez dakit zure izaera, baina bai zure momentuan eta izatea nolabait garraio bat lortzeko ez dakit utopikoa da, agian, eta igual ez da inoiz iristen hortara, baina bai egia da nik kontzertu bat bukatzean
batzutan begiradatan ikusten dut hori, ez? Nolabait balio duela eta emozionatzen duela eta eragiten duela zerbait. Eta niretzako hori da, ez da izan daiteke agian baita entretenimendu bat, baino hori baino gehiago behar du izan. Elkarrezketa bukatzeko, nik azken galdera bat daukat zuri egiteko, baina ez dakit zuri zerbait geraitu zaizun kontatzeko, ez dakit badagon gairen bat hitz egin ez duguna eta gustatuko litzaizukeela hitz egitea? Zait okurritzen orain. Bale, nik bukatzeko musikariei edo artistei eskatzen diet, ez dakit alduten bidali mezu bat, ez, musikan hasi nahi duten gazte hoiei. Ez diat inoiz hau galdetu. Azkenian nik esango nuke jarraitzeko intuizioa, ez, edo nolabait daukazuna bultzatzen dizuna hori egitea ez ahazteko hortaz. Eta izan musikan edo beste arte disiplina batean, naiz eta gizarteak batzuetan bigarren plano batera bidali, gogoratzea benetan hori dela zuk egin dezula, eta era batera edo bestera denbora hartzea hortarako. Nire partetik eskarrak eman nahi dizut, derratu gutxo honengatik. Zuri. Tanta bat erori da, ta gero beste bat, ta konturatzerako, hasi da erreka, hain da moldagarria, hain da malgua gura, ta konturatzerako, barrura saratu da. Tanta bat erori da, ta gero beste bi, denak hain juntu baina, bakoitza bere bidetik, jendea babes bila, animaliak hilak, ezin mugi zintezken, kaiolekera ia.
ikasten saiatzen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.